Kirolarekin eta jarduera fisikoarekin inplikazioaren inguruan hitz egingo dugu gaur. Jakin nahiko genuke zein den zure inplikazio maila eta lagunduko zaitugu batez ere zure taldekideen inplikazioa garatzen ere. Baina has dezagun kirol inplikazioa definitzen. Hau da, zer den. Kirol inplikazioaren kontzeptua kirolean parte hartzen jarraitzeko nahia jasotzen duen zedapen psikologikoa da. Eta hurrengo alderdi hauek jasotzen ditu bere baitan. Alde batetik, zure parte hartzetik lortzen duzun dibertsio maila, inbertsio pertsonalak, hau da zenbat denbora ematen duzu hori egiten, eta ingurunean dituzun aukerak, edo parte hartzeko aukera. Hau da, entrenatzailearen laguntza, titularizatea, edo ea inoiz jolaztea ere. Gizarteak ezartzen dituen mugak ere oso garrantzitsuak dira. Kulturalak, ekonomikoak, emakumeen kirolari ematen zaion aukera, eta azkenik komunikabideak. Berez, zure autobekuntzaren bila gidatzen zaituen hasierako osagaia, da, parte hartzeko gogoa baduzu, ia edo zer egin dezakezu. Konpromisiorik hartzen ez baduzu ordea, gomaiako helburuak ia ezinezkoak dira. Zure parte hartzea hobetzeko modu asko daude, eta horrek beti autobekuntza dakar. Ondorengo elementu ez osatu badago, erreparatuko diogu haiei. Alde batetik, zure lanarekiko grina. Eskumena, beharra, baloratua, garrantzitsua, arrakastatsua edo berezia sentitzeko nahia. Baita gaizarela konturatzea, eta harro egotea zure lanarekin. Beti jarraitu behar dezu, gozatzen. Bide horretan, sakontzeko arrazoi bat eduki edo garatu ezazu. Eta lanarekiko grina izan behar duzu beti. Inplikazio maila altuak modu naturalean garatzen dira ikuspegi positibotik. Eta egiten ari denarekiko maitasunetik edo gozamenetik abiatzen garenean, naiz eta une gogorrak egon eta dena divertigarria ez den aurrera egiten dugu normalean. Momentu bereziak eskertzen dituzunean sortzen da konpromisoa. Zure eginkizunari amore ematen diozu eta hazkunde pertsonal jarraitua gozatzen duzu. Egin duzuna gustatzen bazaizu edo gutxien zerbait, eta horrekin konpromisoa hartzeko gai bazara, arlo horretan oso kompetentea izango zara. Eta hori oso helburu baliotsua eta positiboa da beti. Askotan, badaude oztopoak gaindezinak iruditenak. Pertsona guztiei gertatzen zaio hori. Baita kirolari honenei ere. Oztopoak handiegiak direla ustego duzu, arrazoia duzu, oker egon arren. Azaitez erronka egokiagoekin eta horrela hobeto moldatuko zara. Horrelako uneetan erronka zure ametsa gogoratzea da. Zure zereginaren zenbait atalean sutsua izaten jarraitzea eta ikaskuntza prozesuarekin guztiz konprometitzea. Azken finean ze pausu eman behar ditugu. Bueno, lehenik eta ben zure helburuaz zein den jakitea, zehaztea. Eta jakitea hori ea erronka bat suposatzen duen edo. Eta egunero zerbait egin. Egin zerbait zure helburuetara, ba, egokitzeko. Prestatu, ikasi, praktikatu. Horiek dira bideak ba, konpromisoa pizkanaka sustatzeko. Eta azkenik eta agian garrantzitsuena beti bezala ba, zure helburuetan eta bizitzan ba, ilusia mantentzea. Ikusi dugunez, inplikazio maila pertsonala, pertsonalki garatu behar duzun zerbait da. Inork ezin du esan zure zer den garrantzitsua zuretzat. Azken finean zure erabakia delako. Hasikora orain inplikazio pertsonala neurtzen. Ea nola neurtu dezakegun. Horretarako horrelako tresna bat prestatu dugu. Tresna horrelako indikatzaile ezberdinak ditu eta neurtzen du inplikazio pertsonala. Tresna hau ba, erabili dezakezue bai lankidekin, gurasoekin, taldekidekin, edo zuek neurtzeko zure inplikazio pertsonala ea zein da. Beti horrelako eskela batean dago. Orduan, eskalak adierazten diguna da bata, estela ziketa fisikoa edo aktibitate fisikoa bat ere garrantzitsua nire bizitzan, eta kontran, amarro bat izateak suposatuko luke sekulako garrantzia izate. Kuriosoa da, baina askotan, adiez, maratoian aritzen diren kirolariak eta beti kokatzen dira 9-10 puntuen artean. Eta argi dago hori errakusten duela ba, bere konpromisoa maila zen.
Horretarako konturatuko gara, funtsezko izango dela konzentrazio maila ea nola nortu dezakegun kontrolatzea. Batzat ere konzentrazio maila pertsonala. Eta irakasleok ezaretenok, ba, normalean arazo gehiago akazue kontu hau kudeatu alizateko. Beno, ba, badakizu, animatu eta inplikatu zaitez. Ea topatzen duzun zure kirol kutuna.